beste alde batetik bakarra da. Lagunak bai, baina askotan borrokaren alde negatibo bat da bakarrik sentitzen zarela askotan ez. Batez ere, konbategiek afrontatzeko edo moduan ez. Zure buruarekin lehia handia dauka, eta elkartasuna lehen aipatu dugun, zuta zure burua alkaren kontra golpeatzen da, orduan askotan sentitzera pixka bat bakarrik ez. Beste alde positibo bat osasuna, eta hori guztien duzuen osasun eza ez, oso kontradiktorio. Era bat. Zeraitik osasuna ematen dizulako osasun fiziko eta mental handia borroka. Baina, kirol lehiakorra denez eta kompetizioan ondo aritzeko asko ondenatu behar denez eta sufritua denez, horrek askotan ekartzen du osasun eza, lesioak eta horrelako gauzatez. Ni adibidez naiz eta jokin gainera horren lekuko da, berak eraso handia izan ditu horrekin, eta azkenean kirola egitea praktikatzea lehia bezala, gorputzari ginen handia egiten dira, lesioen aldetik ez. Lehiakortasuna lehen komentatu dut, ere kasuan alde positibo bezala ikusten dut, beste bat zure azken negatibo bezala ikusiko duzue. Nire kasuan ondo etorri zaitezko, kirol horretan nabarmentzeko. Baina, aldi berean horrek, esan bezala, lesion habilitatearekin zerikusi handia dauka. Oso lehiakorra zara eta prest zaude inkluso lesionatuta konpetitzeko eta azkenean gorputza heldu bat hartzen ez, eta hortxe gelditzen dira lesio horiek. Futbolean, zenbat urtetan horretik nago, eta gaur gainera horretik nago hemen, futbolari esker. Eta, ikusten duzuen bezala, beratzen da, 2015-etik 2009 bitartean, ari praktikatzen, eta zergaitia horren erantzuna lehen aipatu duan izango zarez. Batetik borrokan baliabide gutxi egunero entrenatzeko, bestetik futbolak elkartzen ninduelako eta hortxe aukera polita neukalako talde semi-profesional batean edo sartzeko, Gasteizko aurrera taldea. Hasierako urratsak, lehen komentatu ditu, lehen urtea nidea esan Vulkanon, nik kadetan nintzela, orduan urte bat hori izan zen, borroka eta futbola ostatu dituenak, bakarrik urte horretan egitu ditirolak, eta izan zen oso urte hona bai batean eta bai bestean. Vulkanon jolazte duen, gezurra dirudien aurrelaria nintzen, txikiena, txikiena, eta oso ondo joan zen urtea ez. Ditut horretxapen oso honak ez, azkenean bai genuen konpetitzea da, baina batez ere ondo pasatzea da, herriko lagunak ginen guztiak, eta kriston giroa zegoen ez, eta gainera honak ginen. Egia esan, nahiko honak ginen, eta onginen urte oso hau goian, hau gure atezaina lesionatu zuen arte, eta egia esan, esan bezala oso horitzapen honak ditut, eta nik aurrelari bezala sartu dituen gol pila bat ez. Hortik, etorri izan eskaintza hori, aurrera de Vitoriara joateko, eta azkenean esan bezala erabaki nuen ez. Gasteizko aurrerak fitxatu ninduen di, Birandaia, eta jokin, eta irura behar ginen bertara, jolaztera. Han eman dituen 3 urte, Gasteizko aurrerak, gazte mailan edo juvenil mailan, mila beratzen dara eragika amazortzian, segunda ben debutatu duen, aurrera zuen talderik nagusiena edo importantena, eta horreman nuen urte bat nire juelietako azken urtea zan, eta egia esan horitzapen nahiko polita ez zegoen beste jueliek jolasten maila horretan, eta nahiko 12 partiduz jolasten dituena, eta nahiko ondo ez. Hortik eskaintza izan duen Osasunara erateko, bertako promesas taldera, bigarren taldera, eta eman dituen 2 urte. 2 urtetan, euskal datu batzuk,
Olastu dituen 37 partidu, 2 gol eginez, eta, oroitzapenak pixka gazi gozoa izango zen, nengo esperientzia, nengo urtea oso ona. Bigarren urtea, lesio bat dela medio, nintzen 8 hilabete evolucionatuta, eta uneneko txarra izan ziren, gaina kontratua bukatzen zitzaidan, eta handik, pixka gabotatuta dela nintzen, osonetik. Inkluso, momentu bat iritsi zen ere, nahiko delikatua, futbola guztukotan egon nintzen, eta egia esan nahiko txartu basatu nuen momentu horretan. Hortik, esan bezala, kortatuta atera, eta hau da guztian talde ezberdinetatik egon ostean bukatu nuen Gernika bigarren B mailan ere, eta eman dituen 2 urte. 2 urte oso polikak, batez ere, Ibari dagokion. Hortxe koiziditu nuen Gorkarekin, orain Idaizezekin, berak ere bertan jokatzen zuen, eta Asier Goiarekin, igual izutuko duzue batzuk ere, Asegoan, eta egia esan, gertatu zitzaidan Vulkanoren antzera ez. Ni beti zaten dut, ginera kuadria bat izkola ez. Edo banda bat askotan ez. Eta, oso nolatu negan egia esan. Baina bigarren urtean jaitsi ginen. Bigarren mailatik, eta hor arazoak izan dituen talde aurkitzeko, bigarren B mailan talde aurkitzeko, eta bukatu nuen azkenean Beasainen. Beasainen, Gipuzkoz korritako aldea, Bi Bizkaitar bakarra, eta, esperientzia betea, lehen urtea bigarren mailan, ordu arte esan bezala gazte mailatik bigarren B mailara egiten saltoa, eta hirugarren maila utzi duen hor tartean ez. Eta, hortxe, lastu dituen partidu bila bat, 30 buru, eta esan izen kirol arloan edo deportibok edo esan izen urte oso ona, egin esatu ez da playoffean ere igotzeko, baina arlo personalean, lagun pila bat egin dituen, eta gaur egun daukadan lagun min bat, bertan ezagutu nuen, eta zentzu horretan eskertzekoa. 2005an Gernikara itzuli nintzen, hirugarren mailara, hortxe kirola arloan nahiko urte honek genuen, playoffean sartu ginen, baina azken mundunean Santanderreko Razinek kanporatu dituen eta gelditu ginen bigarren bera igotzeko. Baina ezin bezala, zentzu horretan nintzen, egintzapen honez. Handik zesta hori berrela joan nintzen, 2005, 2006 eta 2007, 3 urte horiek, eta nik uste horiek izan direla atletikoen bukatzeko 2 urterik onenak ez. Aukera honen zenuen, erabaki honen zenuen hirugarren mailako taldea zen, eta dituen eskaintza pare bat bigarren B mailara joateko, baina erabaki nuen zestabara jutea, eta ondatea zitzaidan, ez lehen urtean igo egin ginen, bigarren B mailara, eta bigarren urtean hortxe egon ginen, playoffean ere sartzeko hor, azken bigarren aldian, kanpoan gelditu ginen, baina berez kategoria mantentzeko taldea zen, eta guztia baino beto aritu ginen, eta esan bezala, igotzeko playoff hori jokatzeko oso gertu gelditu ginen, ez. Talde oso hona genukan, horre egun Ibarren ibilitako jokalari batzuk orduan zeudena, adibidez, Imon Larrazabal, Txema Añibarro, Álvaro Martínez, Javi Martínez Menaia, Joseba del Olmo, Nineu, eta, izbat, hori guztiontzako izan zen, katapulta bat bezala ez. Bai bigarren mailara joateko, eta nire kasuan, inkluso lehenengo mailara ez.